Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, astelena da eta ze astelena, maiatzeko lehenengo astelena da eta askorentzat eskolara itzultzeko unea iritsi da. Pandemiari aurre egiteko ezarritako neurri murriztaileak malgutzen hasi dira gaur Ipar Euskal Herrian. Gaur hasi den deseskalatzeak hainbat fase izango ditu eta ekainaren 30ean amaituko da. Eta beraz, gaur itzuli dira bigarren hezkuntzako ikasleak aurrez aurreko eskoletara. Hala ere, erdiak etxetik arituko dira oraindik, itxaroten jarraitu beharko dute. Eskola egunari itxoiten diak goizaziko. Bueno, baina, a ber. Ez dute zer ulertzen, osea, umeak eskolara itzultzeko gogoz, gu dara iruisteko itxaroten egoten ginen. Bai, mundua hankazgora dago, mai. Eta zuek hankazkora zaudete, mai? Gaur ez da ostirala eta hemen zaude. Zer gertatu da? Ea ba, jendeari zer gustatzen zaio gehiago, ostiralak edo astelenak, ostiralak, bani etorri naiz gaurko astelen hau ostiral bihurtu eta gure entzuleak postera. Ilargitan astelenak zenbat astez atzera bidez idorre. Asteari buelta eman diogunez eta munduan kasgora dagoenez, efemerideak alde batera utzi eta gaurko edukien laburpena egingo dut. Aupa, dena hankazgora ondo, hasi. Maik erreportaje bat prestatu digu. Aldakizue tarotean eroa edo The Fool karta hankazgora agertzen den bakarra dela? Ari hortatik tiratzen eta bufoien mito hartuta, The Ship of Fools edo eroen itsasontzira iritsiko gara. Eta Keith Jarretten inguruan arituko gara, piano jole eta jazz garaikidearen maisuetakoa da. Jarrett larun batean izango da bere urte betetze eguna, eta gu hasiko gara omenalditxoa egiten haren garrantziaz hitz egiteko Joserra Senperena, Juancho Zeberio, eta eurekin batera izango dira Inigo Ruiz de Gordejuela, eta baita Uriarte jauna ere, beraz, denak Koldo Uriarterekin batera kontatuko digute zenolako garrantzi izan duen Keith Jarrettek euskal pianista handi hauengan. Eta Berlangaren zinemari buruz hariko gara, ez da inigo? Azkuna zentroak martxan jarri zuen apirilean, Berlangaren inguruko ziklo zoragarri bat, eta Pasolin hiri lekuko hartuta, Berlangaren zinemagintzak hartuko du protagonismoa Bilboko erekinean gertatzen diren hainbat eta hainbat egitaldi kultural horietako batean. Eta bertako arduradun batekin ariko gara, hain zuzen ere, Berlangaren garrantziaz aritzeko, eta ziklo horretan ikusgai izango diren filmak ere zein diren jakiteko. Eroen itsasontzia, pianoa, Berlanga. Badugu beste gai bat, baina horretarako albiste bat eman behar dizuet. Gaur hasi da egunean behin lehiaketaren denboraldi berria. 7. denboraldia da. 10 aste iraungo du eta adierazi dutenez berritasun ugari izango ditu. Eta ni izango naiz garaia bigarren kafeko sailkapenean. Bueno. Naiz oso ondo hasi baina. Hori ikusteko dago. Nik badezpada ere gaur Jon Lizarazu gonbidatu dut, Kodesintaxeko fronten garatzailea. Kodesintaxek egiten du egunean baina zuzen ere, beraz agian Jonek trukoren bat eman diezaguke denboraldi honetan arrakasta izateko? Aizu, baina egunean behineko galderek askotan efemeridekin erlazio izaten dute. Akaso horren pasotxoa egin barko genuke. Adibidez, zer ospatzen dute andoainen gaurko egunez? Pip, Santa Cruz eguna! Festa egun handia izan ohi da maiatzaren 3 Santa Cruz eguna andoainen. Eta ezpatadantza izaten du protagonista. Aurten pandemiaren ondorioz, aurki dantza taldeak ezin izan du ezpatadantza bere ohiko tokian dantzatu. Eta guk, beraien omenez, Alos Kuarteten ezpatadantza entzungo dugu!
Aupa aurki dantza taldea. Fitxerora gaur bai Santa Cruz eguna da, baina nazioarteko egun bat ere ospatzen dugu gaur. Badakizue? A ber, larun batean langileen eguna, atzo amaren eguna, eta gaur... Gaur prentsa askatasunaren nazioarteko eguna da, UNESCO hautatu zuen egun hau 1984an. Egun honen helburua prentsa libre, pluralista eta menpekotasunik gabekoa, gizarte demokratiko ororen oinarrizko osagai dela aldarrikatzea da. Izu. Hau ere fitxerora. Eta beste galdera bat. Ea badakizuen, norena da I Feel Like Being a Sex Machine abestia? 3, 4. Get up, get on up, get up, get on up, stay on the scene, get on up, like a sex machine, get on up, get up. Venga, esanzu. Zukere badakizu mai. Bai, horregatik nengoen nahi, behar saltxata. James Brown, gaurko egunez jaio zen estatu batuar soul eta funk abeslari, konposatzaile, musikari eta ekoizlea bere ibilbide luzean zehar ez izen ugari ipini zizkioten. The hardest working man in show business, ikuskizun munduko langile handiena, edo Mr. Dynamite, dinamita jauna, ere ez izen guztietan gehien erabiliena eta ospetsuena The Godfather of Soul, soularen aita bitxia izan zen. Gospela kantatzeari ekintzion hasieran eta soulera igaro zen gero. Arrakasta itzela lortu zuten bere kanta askok, adibidez, Please, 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 Try Me, Night Train, Prisoner of Love, Sex Machine, edo It's a Man's World. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. Ni. Bakizu zergatik altxatzen dute maiatza gaudelako. Wow! A ber, zein izan zen xakean maisu handi titulua eskuratzen lehenbiziko emakumea? Hiru aukera, venga. Elizabeta Bikova, Maia Txiburdanitze, edo Nona Gaprindavili? Elizabeta. Maia. Ez, Nona Gaprindavili. Gaurko egunez jaio zen Nona, georgiar xake jokalaria. Nazioarteko maisu handia eta emakumezkoen munduko xake txapelduna izan zen, 1962-tik 1968-ra. Bere belaunaldiko emakumezko jokalari onena izan zen, eta esan dugun bezala maisu handi titulua eskuratzen lehendabiziko emakumea, xake. Matematikako galderak ere egiten dituzte egunean behinean, eta nik aitortu behar dut horietan egiten dudala kale. Beraz, ez dizuet buruketa matematiko bat jarriko, baina matematikari buruzko informazio emango dizuet. Ez bada ere, agian galdetuko dute. Gaurko egunez, jaio zen Mariam Mirzakhani, irandar matematikaria. Fields domina jaso zuen 2014 urtean, sari hori irabazi zuen lehen emakumea izan zen. Guazen berriro musikara, noiz jaio zen Pete Seeger? Utzi asmatzen, gaur? Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Bai, gaurko egunez jaio zen Pete Seeger New Yorken, ingelesezko kantaria eta musikagile izan zen, folk musikako aitzindaria. The Almanac Singers taldearekin hasi zen kantuan, Buddy Guthrie eta Lee Heisekin batera, folk musikatik abiatuta, konpromiso politikoan oinarritutako musika egin zuen. Eta esaten dute Joan Baez eta Bob Dylanen maisua izan zela Pete Seegerrek. Euskal Herrian ere eragina izan zuen, ez dok amairu taldearen inspirazio iturri izan baitzen. Baditu abesti pare bat Espainiako Gerra Zibilarekin lotura daukatenak. There is a ballet in Spain called Jarama, hay un baile en España llamado Jarama, edo Young Man from Alcalá,
el joven de Alcalá, cup of coffee in the Plaza Mayor. Espainian egon ziren estatu batuetako milizanoek jasotakoak. Come all of you good workers, good news to you I'll tell of how the good old Union has come in here to dwell. Which side are you on? Nik uste dut informazio honekin guztiarekin gaur egunean beinen 10 ateratzeko gai izango garela. Ba ez dakit jokuan puntuazio gorena lortuko dugun ala ez, baina ziur gaurko saioa 10 izango dela. Ba ni asteko irrikita nao, Ipar Euskal Herriko umeak eskolara itzultzeko bezala! Hori sarrera borobiltzea, mai. Maiatzak 3 ditu eta akaso gaur ostiralena da. Ongi etorri guztiok, bigarren kafera. Zuekin atzo abiatu zen Ruandako turra eta bertan bigarren motuan kokatuta daukagu dagoeneko lasterketako bigarren talderi jarraiki Mai Gorostiaga Pozo, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Eseri lasai eta goxo zure motorraren butakan, zeren jaz gaude apirilen maiatzan gaude, utzi Netflixeko pelikulak, hartu bizikleta, agur Victoria Abril, ongi etorri Iban Mayo! Bigarren kafearen erregina eta bereziki astelenen erregina. Astelenak gozatzen ditugu Jurik. Ez beti baina tira. Goiuri ez eizarani, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Animo zure astelenarekin. Animo zuek zuenarekin. Bale, barketu. Ni ederto nao. Bai, eixe. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide, Arratsaldeak 4 eta 12 ditu, bigarren kafeak 203 maiatzak 3, gu hemen ere 3 prest zuekin gozatzeko eta esan da bezala, askotan digun bezala, gero gehiago izango gara. Ongi etorri, bigarren kafera. With no shoes on our feet, no money, no heat. Fold in the bed when we sleep. I'm a cat, I like to roam. I'm a dog searching for a bone. I fell from grace, people all in my face. My mom, my TD, don't want me being happy. I'm working, I still poor, but they tell me work some more. Just look how far we've come. It's looking like the have-nots finally got us some. I was out there in the cold, scratching around for crumbs. I wish that I could say I was, but I ain't the only one, no. Stay cool. 4 eta 14 minutu ditugu eta zuztenean ari gara bigarren kafean eta maite duten tartean murgildu behar dugu zertan hasi aurretik, ze gaur aipatu dizugun bezala, eduki mordoa daukagu eta Laister Bilbora bidean jarriko gara, Berlangaren inguruan aritu behar dugu, baina lehenago gure maite dutak, Mai, ze maite duzuzuk? Bai, gaur, nola esplikatzen nire kontzeptua zein den, Ui, ama. Maite ditut, baso betea ikusten dituzten pertsonek, baina ojo, baso betea, ez baso erdi betea. Ez dut ulertzen kontzeptu baso erdi betea edo erdi hutsa. Baso betea badago, beteta dago. Zergatik esan behar dute bestek, eskezu erdi beteta ikusten duzu. Osa, funtzian hause da, zergatik pesimistek, optimistak deitzen digute, errealista garen hoi.
astelen konstante batean bizitirerako. Eta gu kroketa janarekin astelena abiatu genezake, baina ez dugu kroketari jan hori bai, entzulek esan dute, kaixo, Jon Lee Zurduri, nik gaur 8 atera dut, Jon Leezek dio apenas, maite dut kroketa jatera gonbidatzen duen jendea. Baina gaurko maite dut horixe da, gure entzule izatetik gure elkarrizketatu izatera igarotzen diren entzule horiek ibilari gertatu zitzaion, Jon Leezi ere, eta zoragarria da. Ze horrek esan nahi du oso entzule interesgarria dauzkagula. Egia da. Baina interesgarriago dira gure entzuleak. Egia da. Egon ematean saio azuek egin, eta guk entzungo dugu. Ala! Oan izango zan, Hankaz gora irratia ere. Hori da. Ba hori, maite zaituztegula eta maite dugula horrelakoak gertatzen direnean, eta gaur Jon Leezek, Jon Leezarazuk, hitz egin behar dugu egunean behin buruz. Eta zure maite duta zein dago, Juri? Ba, nire maite duta da, ostiralean, egunkari batean ikusi nula eskela bat. Eskela zan gizon batena, bazpadezet izena izenak esango, Josetxo izenazun. Josetxo. Eta bertan azaltze zian, bere emaztearen izena, bere seme alaben izenak, eta, derrepente, Fito, Kiwi, Sugus, Hades, Aixa eta Popina. Eta irakurri dut diela bere txakurrak eta bere katuak. Eta oso politxeritu zait, eskela baten agertzea, azkenen bizitzan hainbeste konpainia egiten diguten horiek, seguro Josetxorentzat oso garrantzitsuak zirela Kiwi, Sugus eta lagunak, eta oso politia iruditu zait eskelan jartzea, eta oso detaile politia eta maite dut. Aizue, guk ere maite dugu horrelakoak gertatzen direnean, eta maite dugu gaurko saioak horrela musika gozo-gozoarekin. Eta beste maite dut bat dago. Wow. Txatean. Bota. Baina barkatu eta maite dut saioak horrelako musika gozoarekin abiatzen ditugunean. Osan da. Maia Resende Egiluzek dio, nik maite dut saioa etxetik entzutea bino faltan botatzen zaituzte. Aribidez, Maia Resende inoiz baituko bazintuzte, zuk esan, ondo nago bino eta guk badakigu zuzarela, ez dela trampa bat. Oida, edo idazten baduzu, ondo nago baina, jaingo genuke, etzarela zu. Edo auskalo. Maia Resende Egiluzi hemendik musu ondi bana bialtzen dizkiogu, eta Amaia, zuk gozatu saioa. Check your head, or you'll be vexed. Close your mouth and hear New Orleans. Open your mind, be free at last. Stay humble, teach the children, 'cause love is needed fast. See you rolling down the street with the soul and bones, all up in your zone. You'll be next. Eta entzule bate galdetu dugu aizue, eta zer da entzuten ari garen hau? Soul Brass Band da, eta entzuten ari garen kantu hau Open Your Eyes. Eta noski, entzule, zuk zure galderak balima dituzu, edo zerbait esan nahi badiguzu, WhatsApp eta Telegramaren martxan daukago zuretzat. 688 722 844 telefonoan. 688 722 844 bertan, WhatsAppez edo Telegramez, kontatu nahi duzuna, galdetu, bota zure maite duta, edo behar duzuna. Eta Gorka galdetzen du, mai zertzabiltza atxaldeon, nik gaur jai, zu bai bizi, Gorka, hemen bestek lanen egia. Garai baten bezala, ostiraletan atera txetik eta astelenen oraindik iritsi gabe.
Eta beste entzule batek dio, nik maite dut astelenetan jai izatea, ez Gorka, berak esan digu, bueno, zorionekoa zu, nik ere maiteko nuke hori, ez pentsa. Oiuri, nahizu astelenetan jai izan? Ez, zeni oso gustatzen naiz bigarren kafea egitera. Wow. Gu bezalako jende jatorra dago lako men? Dio Gorkak, Legazpiko festa, klaro, antxe izan dituzu, Santikutzak, izan ere larun batean, una Iribarrek irabazi zuen Santikutz klasikoa. Euskal Txirrindularitzaren etorkizun handiko ziklista horietakoa, mai, laizzer motutik jarraituko duzu, lasterketaren batean. Beite maite izan ditut lege azpiko jaiak. Wow. Eta ibilak diegor nederrin handoainen Santa Cruz eguna pandemia madarikatua oraintxe parrandan, behar nuke. Badakigu zer diozun bai. Bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Pier Paolo Pasoliniren buruzko atzera begirakoaren ondoren, azkuna zentroan, Zinematekak Luis García Berlangari eskenitako zikloari ekin zion apirilean. Publikoak ikusi ahal izan ditu dagoeneko bikote zoriontsu hori, Ongitorri Marshall jauna hasi ezaguna eta Kalabuts, baina oraindik ikusteke dira besteen beste. Ostegunetan Miraria, Plácido, Borreroa, Eskopeta Nazionala, Ondare Nazionala, Bigantxa, eta denok kartzelara. Izenburuak gero erderaz ere esango dizkizuegu, ze akaso, erraxago ulertzen da Berlangaren zinea jatorrizko hizkuntzan. Pasolinitik Berlangara, garaikideak izan da Bigarren Mundu Gerraren ondoren sortutako neorrealismo italiarraren eragina izan zuten. Garaiko baldintza sozialak erakusteko asmoa zuten, aurreko garaietan baino zinema gizatiarragoa eta konprometituagoa bilatuz. Eta entzuten garen honek Berlangarentzat musika egin zuen maiz, Miguel Asins Arboren La Barraca entzuten ari gara gitarraz. Pasolini gerraosteko Italia islatzen zuen, gizarte burgesaren eta kontsumoko gizartearen kritika nabarmenarekin. Berlangarekin berriz gerra zibilaren eta frankismoaren ondoko Espainiari begira jartzeko aukera izango dute ikusleek, zinema espainiarrak italiar neorrealismora egin zuen lehen hurbilketetako batean. Zinemagileak berak noizbait gogoratu duen bezala, testuingurua funtzioskoa izan da bere filmentzat, eta bere ibilbide osoaren aria izan zen. Ez alferriko 2. mendeko kronista bezala, ezagutzen dute askok. Eta hori izan da zuzen ere Bilboko Azkuna zentroan Zinematikak antolaturiko zikloari izena eman dion ezaugarria. Halaxe diote, Berlanga, 20. mendeko kronista. Eta honen inguruan aritzeko gurekin dugu Ainara Bilbao Zinematekako ziklonen programazioko kideetako bat, eta ongitorri eman behar diogu. Ainara, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko, ino. Bueno, aipatzen ari gara Ainara Pasolinitik Berlangarako igarotze honek gutxi duela kasualitatetik, italiar neorrealismoak ere eragina izan zuelako Berlangarengan eta badelako ez, bien artean halako ezaugarri sortak amankomuna. Bai, oso ondo azaldu duzu, egia esan, hori, aurten urtarrila eta martxoaren artean Pasolini dedikatutako ziklo bat izan dugu, komentatu duzun bezala bere produkzio zinematografikoko titulurik emblematiko enetariko batzuk ikusteko aukera izan dugu, eta bere ibilbidea neorrealismo italiarraren eraginpean hasten da, ez? Kasu honetan, mugimendu honen eragina izan zuen beste zinemagile batekin jarraitzen dugu. Hain zuzen ere, hori, Espainiako zinema neorrealismoari egitako,
lehenetariko hurbilpena da Berlangarena, agian Juan Antonio Bardem eta Saurarekin batera. Eta, bueno, beste aldetik, eta aurten Berlangaren jaiotze mendeurrena izanez, ziklo honekin, aurtengo benaldiarekin bat egiten dugu Azkuna Zentroko zinematekan ere. Zine soziala, observazionala, kritikoa, Berlangaren kronista izakera azpimarratu nahi izan duzue? Bai, kontuan hartu behar dugu Berlangaz zinema munduan sartzen den momentuan produkzioak normalean Espainian nahiko konformista, gatazkatik ez egiteko nahian eta batez ere instituzioekin jorratzen ziren filmak izaten ziren, ez? Berlanga eta bere belaunaldiko zinemagile batzuk bagian eskutatuta zegoen errealitate bat erakutsi nahi dute, ez? Jendezumen, egunerokotasuna, herri txikiak, delinkuentzia, hori dena protagonistak izango dira, eta, pertsonai eta historio batzuen bidez. Ez dakit, ohitura popularrak, kliseak, adibidez, bailaora, edo toreroak, landa gizartean, on klase aristokratikoak eta botere religiosoak eta politikoak lotura handia daukaten. Eta, beti ikusiko dugu Espainia txikia eta itxia edo, eta Europa irekia eta modernoren arteko desberdintasuna azpimarratzen duela Berlanga. Ze personaia paradogiko eta kuriosoa den Berlangainare eta oraindik ere zenbat mito altxako lirateken jendeak Berlangaren zineman murgiltzeko aukera emango balio bere buruari, ez? Garai, gaizki ulertu asko sortu ziren Berlangaren zinearen inguruan eta aldiz oso zinemagile kritiko eta soziala izan zen, ez? Bai, hori da, eta nik uste ziklo honekin egindako 10 titulo hautaketarekin uste dugu hori beri bilbidean jorratutako hildo eta ezaugarria aipagarrienak ikusten direla. Alde batetik hori pertsonaien ideia, baina umorea ere beti egongo da presente, ez? Agian bere lehenengo lanetan inuzente edo atseginagoa izango da, eta gero ja umore beltza, ironikoa, garratzagoa bihurtu. Gero, Espainiako gizartean klase sozialen arteko banaketa handia isladatuko du. Eta nola ez banaketa hau ekonomiko izango da. Beti ikustiko dugu aberatsa eta behartzuen arteko aldea. Lehenengo filmetan behartzuak, naiz eta gizartean hobetzen saiatu, azkenean haien egoera onartzen dute, ez? Eta gero bigarren partean, Berlangaren filmaren bigarren partean batez ere 60. hamarkadatik aurrera behartzu hauek pikaroago bihurtu eta haien etsaien, hau da, aberatzen ahultasunak bilatu honetik atera onura hartzeko, ez? Gero, Berlangaren filmetan ia hildo berea izango dute beti. Hasieran egoera edo arazo bat azaldu, gero arazo hori konponduko ez dakit delako euforia momentu bat agertzen da, eta batean historian usteke bat gertatu, eta zoritzarrez hasierako egoerara edo egoera txarrago batean amaituz. Eta nik uste bere ibilbidean ere ikusiko dugu eta filmetan aktoren zerrenda oso korala izango da, ez? Orokorrean ez da protagonista bakar bat izango, baizik eta pertsonaia desberdinak bakoitzak bere historio propioa izango dute, eta historio hauek trama baten inguruan mugituko dira. Aipatu ditugu dagoeneko proiektatu dituzuen hainbat izenburu, baina zikloari oraindik asko geratzen zaio aurretik, eta ondo baderitzozu Ainara, maiatzean proiektatuko dituzuen 4 filmei helduko diegu, labur eta banaka. Bai, maiatzean proiektatuko ditugu ostegunetan Miraria, aste honetan izango da. Hori da. Filmea egiteko 40. hamarkadan zegoen debozio erlijiosoa eta santuen agerpenak kontuan hartu Berlangak, eta honen inguruko historioa kontatzen erabaki zuen, ez? Hasierako traman, herri batean mirari bat asmatzen du, turismoa ekartzeko, eta azkenean, gezurra zela deskubritzen da, ez? Datu kuriosoa da, badirudi momentu horretako zentzura, egindako zuzenketak,
200 orrialdekoa izan zara. Hau da, historia, ia oso aldatu. Wow. Eta Berlangak bere umore berezia erakutsiz, boproposatu zuen zentura gidoigilea gertze da kreditoetan, Maiatzaren Bai. Maiatzaren 5ean, asteazken hontan arratsaldeko 5etan izango da ikusgai, eta baita ostegunean arratsaldeko 7etan ere. Horixe. Ostegunetan izango. Miraria. Datorren astera begira, Plazido, hau 60. hamarkadan murgildutako pelikula dugu. Bai, hori da. Bueno, historia Gabonetako kanpaina batekin azten da, kanpainaren leloa da, behartzu bat zure mahaian Gabonetan. Horretarako Plazido kontratatzen dute, berak bere kotxez jendea eramaten du leku batetik bestera, eta hain lanpetuta dagoen zeren kotxearen banku letra ordaintzeko epea pasatzen zaio, Plazidoa gizajoak barazoak konpontzeko hainbat konponbide saiatu, baina azkenean ezinezkoa egingo zaio. Esan duzun bezala, filme honekin aldaketak ikusten ditugu Berlangaren ibilbide artistikoan. Neurri batean Rafael Azkona gidoigilearekin lanean hasiko dela eta umore ironikoagoa bihurtuko da. Eta bestalde batetik garai horretan Espainian herrietatik hirietarako exodoa gertatzen da. Hau bere filmetan ere ikusiko da. Bere pertsonaiek exodo hau ere egingo dute, eta prozesu honekin batera pertsonaien nortasuna ere aldatuko da. Berekoiak, aislatuagoak eta bakartuagoak ikusiko ditugu. Luis García Berlangari buruz ari gara, oraintxe bigarren kafearen sintoniara, naiz irratiaren sintoniara iritsi zaia zareten oientzat, Azkuna zentroko proiekzioak izango ditugu, zinematekak antolatutakoak, eta aipatu ditugu maiatzean izango diren lehen biak, ostegunetan Miraria eta Plazido, eta bigarren hau maiatzaren 12an, datorren asteazkenean arratsaldeko 5etan, eta datorren ostegunean arratsaldeko 7etan izango da. Baina, 60ko hamarkadortan murgilduta, Ainara Bilbao, uste dut badugula hor mugarri den pelikula bat, ezta? Borreroa, izan da, Berlangaren ibilbidean ere horrelako, pelikula mugarria edo zer esan asko emantzuena, ez? Horixe. Kasu honetan, Jose Luisek funeraria batean lan egiten, borrero bat eta bere alaba ezagutu, eta, gertakari bere alabarekin ezkondu, eta azkenean borrero lanpostua heredatzen du Jose Luisek. Egun batean, Palma de Mallorcara joan behar, hiltze bat gauzatzeko. Berak, imaginatu berarentzat, nahiko estresagarria egiten zaio, ez? Filmeren ideia, Berlangaren lagun batetik dator, badirudi bere laguna, abokatua, erredun hiltze bat lagundu, eta borreroa, hain urduri zegoen zeren kalmante bat jaso behar zuen. Gertakari honek, ideia ematen zion filmea egiteko, ez? Filmetan ikusten dugu garai horretan Espainian heriotza zigorra indarrean zegoela. Eta, agian haren kontrako kritika ikusten zen momentu horretan filmea, edo behintzat borrero pertsonaia ironiaz azaldu nahi zuen Berlangak, ez? Pelikula honekin, esango Juri. Lehen irakurtzen nahitu nahizela pixka bat, eta jartzezula, El Verdugo pelikulako zentsuraren arduraduna zanak, esantzula elkarrizketa baten, zukiten badezu pelikula bat eta gidoian dozkazu bi abade edo, bi apaiz Gran Biatik paseatzen, inorke luke ezer esango, baino ikusten badezu Berlangak idatzi dula, ondo fijatu, ziurrenik bi apaiz horiek diskoteka batetik ateratzen ari dira. Pelikula honekin Italian izan zuen alako ezustekoa, Berlangak. Ikuste dute, dikizanean jaialdira, ongi etorria oso txarra izan zuen komunisten aldetik, izenburu aragatik, pentsatzen pro-franko sala, eta gero ikusita gero sariera hasi zuen, okerrez banago. Bai. Ikusi derroleko izan zen, bai. 73an Borreroa edo El Verdugo pelikula publikatu zuen Berlangak, hori izango da, maiatzeko 3. astean Azkuna zentroan ikusgai izango dena, astero bezala, asteazkenean arratsaldeko 5etan, ostegunean arratsaleko 7etan. Eta zikloari beste 4 pelikula geratuko litezkioke, baina guk maiatzeko azkenari helduko diogu Ainara, Eskopeta nazionala izenekoa, eta hau askoz garaikidegoa, iaia 80ko hamarkadaren ateetan egin zuen pelikula.
Bai, hori da. Filme honetan, portero automatikoak fabrikatzen dituen enpresario bat eizaldi batean parte hartzen du. Eizaldian gobernuko mandatariak eta aristokratak daude, eta enpresarioak bere negozioak egin nahi zituen, eta frankismo ministro bati Espainiako etxe guztietan portero automatikoak instalatzeko konbentzitu nahi, badirudi, filme honen ideia Berlangak ezundako ez dakitia berri edo susmo batekin dator. Badirudi, Fraga eta Frankoren semea esaldi batean zeuden, eta, Fragak purdian tiro bat jaso zuela. Hau entzunda, berria edo susmoa nahiko komikoa eruditu zitzaion Berlangari, eta filme honen gidoia eta historioa asmatu zuen. Oiexek maiatzean ikusgai izango diren 4 pelikulak, naiz eta ipatu dizu egun lehenago ere, Berlangaren ziklo honek, eskopeta nazionalen ostean, ekainean ondare nazionala, bigantxa, eta denok kartzelare ere ikusgai izango dituela, beraz, hortxe duzue, eta Azkuna Zentroaren webgunean informazio guztia, baina agurtu horretik, Ainara Bilbao, konta iguzu, nolako harrera izan zuen Pasolinik, eta nolako izaten ari den, aipatzen ari garen Berlanga bera? Pasolinik oso harrera ona izan du, ia 1000 persona pasatu dire zinemaretotik, beraz oso pozik gaude. Eta, Berlangarekin ere erantzun polita izaten ari gara zikloan. Normalean golen zinetan bareto bat daukagu, 7 pertsoneko aforoa gutxi gora bera daukagu orain COVID eta hori dena dela eta. Baina, ziklo honetan, Berlangan, ostegunetan beste areto handiago da prestatzen ditugu eskaera dela, eta orduan oso pozik gaude, oso ondo doa bai. Zeona? Nik alderatxo bat egin edizut, Ainara. Nik irakurri etortik, jaztakit buloa den, edo, Berlangari buruzko figuran, agertzen dira inbeste gauza, jaztakit kondaira den edo egia, ez? Baina, sonatzen zaizu, austrohungaro hitza agertzen dela bere pelikula guztitan, hori egia alda? Ez dakit, behitu. Irakurrita daukat bere pelikula guztitan agertzen da austrohungaro hitza. Beraz, zinefilok nahi baduzue, daukazue beste motibo bat ikusteko edo bilatzeko. Eta gauzat esango dizuegu, bigarren kafere idezen badiguzue esan ezaizue, joan naiz Azkuna Zentroko Berlangaren inguruan mediatekak antolatutako ziklora, ikusitut pelikula guztiak, eta minutu hontan pelikula bakoitzean, egiten diguzue olako analisi sakon bat, eta guk asmatuko dugu sariren bat, zuentzako. Hori apuntatuko dute ikusteko, bai. Hori da, eharrapatzen dituzun. Ainara Bilbao, mediatekako eta Azkuna Zentroko programazio taldeko kidezaren horri, zinematekako kidezaren horri, mila esker gaur gurean izateagatik, eta arrakastarik onena, Berlangaren ziklo ausart eta eder honekin. Eskerrik asko eta arratsaldeon. Gero arte izan ondo. Agur bai. Eta hemen jarraitzen dugu, Miguel Asins Arbo entzuten 5 piezas para guitarra. Eta segituan, aurrera goaz, eromenaren itxasontzian murgildu behar dugu, Mai Gorostiagaren eskotik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia. Pandemia urtea da eta badira hilabete batzuk albistegien tarte osoak Covidak jan dizkigula. Giro horretan, gure eskuk erabakitzeko eskubidearen auzia lehen lerroan jarri nahi izan du eta erreferendumaren aldeko sinadura bilketa indartzeko deia egin berri du. Amalur Alvarez dugu gurekin, herri ekimeneko bozeramalea. Guk argi daukagu pandemiaren aurka borrokatzen eta aurre egiten jarraitu behar dugula, baina horrekin batera burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen gaia erdigunean edo gutxienez agendan kokatu behar dugula. Agenda horiek ez edo behar horiek uztartu behar ditugu
Eta lehen esan eteren bezala erabakitzeko eskubideen agenda zabaltzea urgentea izango da, ulertzen dugu urgentea dela krisi honi aurre egiteko orduan ere ez, gurean tresna eraginkorrak izateko behar ditugun neurriak, salbuespeneko neurri guztiak hartu ahal izateko ere. Zer gertatuko da maiatzak 9 ostean, ez? Espainiako gobernuak iragarri moduan alarma estatua bertan bera uzten duenean. Bueno, gu ikusten ari gara alderdiak Madrilera begira daudela, bat egiten dugu horrekin, ez? Momentuak eskatzen dituen aterki edo neurri juridikoak eskatzea, logikoa iruditzen zaigu, baina aldi berean larria iruditzen zaigu modu paralelo batean erabakitzeko eskubidearen eztabaida mahai gainean ez jartzea modu premiazko batean, ez? Herritarrek erabaki nahi dute, baina ikustet herritarrok argi daukagula ere bide baketsu eta demokratikoetatikan erabaki nahi degula, ez? Orduan, igual falta dana da bidea diseinatzen eta eraikitzen hastea eta bide hori eraikitzen, ez prozesua eraikitzen urrats kontunenteagoak edo sendoagoak ematen hastea, ez? Eta hori da hamaikagarekin lortu nahi dugu. Argi ikusten ari gea, ez? Pandemia egoera honek ere edo pandemiaren kudeaketak, bueno, hainbat aurrautu dituela, bati bat erresuma batuan, ez? Argi dago leno komentatzen genuena, ez? Adibide hauekin argi ikusten dago ere pandemiarekin bateragarria dela erabakitzeko biertan urratsak ematea, ez? Munduan ikusten ari gean adibideetan normaltasun demokratiko horren barruan sartzen da erabakitzeko eskubidea, ikusten dugu posible dala, ez? Demokrazia garatuenetan edo normaltasunez eman daitekeen bide bat dala, eta guk horri eusten diogu, ez? Guk badakigu orain arte askotan aldarrikatu dugu, gehiengo sozial zabal bat badagoela Euskal Herrian erabakitzeko eskubidean alde, baina sinadura bilketa honekin egin nahi duguna da hori indartu, sendotu, zabaldu eta aldi berean operatibo bilakatu, ez? Atxikimendu eta konpromiso horiek bilatzeko. Informazioaren aria, naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lauak eta 52 minutu, naiz irratiaren sintonian zarete bigarren kafean eta gu Mai Gorostiagaren eskutik, bagoaz, itxasontzi xelebretara bidean. Heroin itxasontzira. Justo entzuten ari gara John Cale, John Caleen abesti bat entzuten ari gara Ship of Fools edo Heroen itxasontzia. Eta galdetuko didazu, eta zergatik Heroen itxasontzia, zergatik abesti hau? Bai. Bai, da, gaur goizian efemeride... A ber, itxein pixkate, Mai. Bai. Osa, bai, galdetu behar dizugu, bai, baina aldi berean, zuk Heroen itxasoa proposatzeare, ez da inainarraroa. Orduan, bueno, bai, Mai, zergatik, gogoa daukagulako jakiteko, ez zain beste sorpresatik. Nik ez daukat itxasontzirik, ez? argitu nahi dut. Ida, bale. Baina gustu handiz jongo nintzateke Heroen itxasontzi metaforiko horreta, ez? Agian denok gaude, Itxasontziak ez dira eduki behar, ze oso garestiak dira eta mantenimendua da oso garestia da. Behar da lagun bat daukena. Hoxe, behar dezu lagun bat itxasontzia daukana. Hori da. Eta ja, beraren zatarazoak. Ilana beba, felinina. Bueno, eta zergatik erasoen itxasontzia, da. Gaur goizean efemerideak errepasatzen, bat atentzia deitu dit, ez? 1928 Lindsay Kemp jaio zen. Lindsay Kemp mimoa, aktore, dantzari, koreografioa, super ezaguna. Aipatu genuen behin hemen mimo reportaje bat ingenuenean. Mimoren nazioarteko egunean. Hoi da Marcel Marceau, Robin Williams, etorri buruz hitzen genuenean, Lindsay Kemp da beste bat, Marcel Marceauki formatu zen. Ikaskide zeukan David Bowie oso lagun minak ziren, eta David Bowien inspirazioan ezinbestekoa izan zen Lindsay Kemp. Justo, Threepenny Pierrot. Azkarra ikusi daitut, enigo, ondo? Bueno, begira, Lindsay Kempen aita marinela zen. Munduko portu ezberdinetatik jantzi ederrak ekartzen zituen etxera, itzultzen zenean. Jantzi horiekin, Lindsay Kemp hasi zen bere lehenengo koreografiak etxeko sukaldean bere amarentzako eskaintzen. Baina aita, ez zegoenan.
1940 Lindsayek 2 urte zituenean nain justu, itsasora joan zen aita, eta ez zen inoiz bueltatu. Bere txalupa galdu zelako. Eta Lindsayken aitaren barku galduaren irudi horrek, eroen itsasontzi mitora eraman dit. Das Narren's Chief. Eta azalduko diguzu, zer da? Bai, noski, beida. Eroen itsasontzia, erdi arokoa inbeste mito eta kondairetan agertzen da, baina gian ez dira hain ezagunak mito horiek, ez? Gero Sebastian Brandt humanista alsaziarrak mito hori kontuan hartuta eta argonauteen bidaien oinarrituta Das Narren's Chief obra arrakastatsua idatzi zuen. Gizakien memelotasunaren kritika egin nahian, bertan 111 egoera ezberdinak agertzen dira, bakoitza grabado batekin. Irudik gehienak Alberto Durerorenak dira. 111 pertsonaje horiek Narren's Chief edo eroen txalupa edo The Ship of Fools daude, eta Narragonia eroen uarte imaginariora iritsi nahi dira. Narragonia, Narren's Chief, narre, gelditu leksema horrekin, narre. El Boscok ere, The Narren's Chief-en bere bertsioa margotu zuen, oso ezaguna dena. Pio Barojak El barco de los necios eleberria idatzi zuen 1925. Eta Michel Foucaulten 1971 berreskuratu zuen mitoa eta txalupa horiek benetan existitu zirela zion. Europako kabi handienetatik ateratzen zirela, edo eta memeloz kargatutako itsasontziak, kanporatzen zituztela. Der Funke zu feig, Messo ist zu funken, Klabautermann führt das Narrenschiff. Ustez, erdiarotik aurrera, gizartean bizitzeko desegokiak zirenak, edo arraroak zirenak, edo portu batera eraman zituen, eta txalupa batean sartuta itsasoratzen zuten hiritik desagertzarazteko. Eroak, memeloak, bufoiak. Eta horrelako tripulazioarekin argi zegoen ez zirela inora irisiko, ez? Edo horrela dirudi. Ez urrutira behintzat. Das Narren's Chief noski eroen itsasontzia esan nahi du. Edo horrela dirudi. Narren's Chief hitzaren lehenengo partea, leksema hori, leksema horrek eroa esan nahi du, baino 3 variante ezberdinak ditu alemaniez. Narrentz ez da eroa ezagutzen dugun bezala, baizik eta leksema hori esan nahi du, adibidez, eroa, baita bufoia edo baita memeloa. Edo buru estatu ezberdinak, ez? Beraz, Narren's Chief izango zen, eroen, bufoien edo memeloen itsasontzia. Beida, hartzen badugu taroten kartak hartzen baditugu adibidez, hor daukago figura bat dala The Fool, ez? Eroa. Baina The Fool horrek ez dauka zerikusirik beste barajako karteekin, bizitzenak gizartearen kanpo, marginatuta dago, apartea dago, inor ezin du hil, inmortala da, aparte bizitzen da gizartetik. Tarot baraja ezberdinetan barneratzen bagara, 3 full mota aurkitu ditzakegu. Burutik jota edo gaixotasun mentala daukana, bufoia edo gizartetik eredentzia galdu duena, eta baldarra edo memeloa. Gogoratu biok. Edozein proposamena egiten badiozu paiazo bati, zer erantzungo du? Bueno, venga, vale. Bueno, venga, vale. Berriro ere, 3 B magikoak aurkitzen ditugu. Burutik jota, bufoia eta baldarra. 3 eroen mota ezberdinak. Adibidez, frantziar karta jokoan, baraja normale diamantek eta bihotzak eta horre aurkitzen dugu komodina figura. Komodina hori The Fool oinarrutetan dago, tximinoa, ez? Txintxonean jolazte, hiru tximino ditut, ez? Tximino hori berez bufoi bat da. Bere buruko txano ezagunarekin bitan zatituta astoaren belarriak irudikatzen, bere eskuan burutxo batekin apainduta makil magikoa ere, galtzerdi luzeak, puntan oso luzeak direna, arrastaka erabiltzen dituena. Eroen, bufoien edo memeloen itsasontzia, Narren's Chief, burutik jota, bufoia, baldarra. Imaginatzen etik datorrela
euskal narratxa hitza? Wow. Irudikatzen. Aurkitu dut Bergaran erabiltzen zen definizio bat oso interesgarria. Narratx, txukuna ez dena, bere galtzerdiak arrakasta eramaten dituena. Arrastaka barkatu. Eta arrakastatxoa dela. Arrakastatxoa dena hori da. Arrastaka eramaten dituen galtzerdia da narratx. Justo tximinoen kartatan agertzen full bezala. Bufoia bezala. Nei nire lagun bizkaitar batek, zeni naiz pixkat desastrea galtzerdikin, eta ez ditut ematen inoiz galtzerdi igualak, edo batzutan igual txulotxo bat eukitzen dute, edo haundiegi agertzen zaizkit, eta beti ikusten ditenen nola galtzerdioekin, esate egiten narrasa. Narrasa, Ba narren xif, eroa, burutijota, baldarra edo bufoia. Eta horregatik, gizartetik kanpoan bizi zirenei txalupa batean sartu eta urrutira eraman zituzten. Itsasoan desagertu eta urarekin purifikatu zirela uste zuten gehienek. Baina gian ez ziren desagertu. Akaso deskubridoreak baino lehenago iritsi ziren hainbeste lurraldetara? Edo agian nahi duzu narratxa hauek kolon baino lehenago iritsi ziren egun? Agian, birakotxa eta horko txuri batzuk agertzen dira kondairetan, eta horrelako pertsonaje arraroak beste kulturetan, kolonizazio baino lehenago iritsi zirela, agian de Ship of Fools erdi aroan iritsi zirela. Ez dakit, ez dago kontrastatuta. Agian, teoria da. Gezurra, baina agian horrela izan zen, ez? Edo agian beti gure ondoan bizi izan dira. Eta azkarrak garenok ez gara konturatu hortxe daudela. Eroak, burua, bufoiak, arima, baldarrak, fisikoa. Eroak jarraituko dira sortzen gauzak alderantziz ikustarazteko. Bufoiak hankaz gora jarriko dira gure burua oker dagoela demostratzeko. Eta baldarrak, memeloak, paiasoak, zer? Gure paiasoak, gure baldar eta gure memelo maiteak dira. Hoixe dira gure paiasoak, gure klaunak. Beira, ikastaro batean, klaun maixu handu batek historiotxo hau kontatzen zuen. Entzun nahi duzuen memeloen ipuña? Noski. Badago, jatorrizko historia bat esaten aben nundik dator paiasoa, gu sudurgorriarena, eta zehauri zirkoan, eta bera kontatzen historio oso politak ikastaro hasteko. Eta horrela dio, zirkoko pistak, borobiak dira, zirkularrak, horregatik zirko deitzen da, zaldi numero egiten zirelako, eta horregatik zaldiak bueltaka eta bueltaka ibiltzen zirela, eta horregatik pistak borobilak ziren, Horda juten ziren herri batera montatzea bere graderioak eta dena, bere armaiak eta dena. Eta, karo, goizean hasten zen montatzen, eta beti herri guztitan, 2 edo 3 pertsona ziren hor ikusten nola lan egiten zuten. Zeintzu ziren pertsona horiek? Lanik ez euskatenak. Zeintzu ez euskaten lanik? Tontoak, memeloak, eroak, bufoiak, herriko gizartean eredentzia ez daukatenak, ez? Arraroak, normalak ez direnak. Eta gelditzen ziren behidatzen nola montatzen zuten zirkoa. Begira zer dator hemen, eta ordan zirko zuzendaria fijatzen, eta, karo, zaldik pistan kaka iten dute. Numero batetik, beste numero batera, tarte badago nun kaka hori kendu behar da. Eta artistak aldatu behar dira, ropa eta beste gauza daukate. Orduan kontratatzen zuten pertsona hauek, atxalden ikusi nahi duzu ikuskizuna? Bai, horren truke balde batekin atera barzara jasotzeko zaldien kakak botatzen badut. Bale, oso ondo, bale. Eta horiek, pertsonaje horiek, full horiek, sartzen ziren, doain ikuskizuna ikustera, herriko guztik ezagutzen zuen, herriko memeloak, gure memelo maitatuak. Beraiekin parreiten dugu, baino ez beraietaz. Eta kontu zibili beste herriko bat, herri bateko memeloaz parreitea. Nire tontoa, nire tontarekin ni bakarrik egiten dut parra, ez? Orduan numero batetik bestera, teatzen zen pertsona hau, kaka jasotzerakoan, eta ateratzen zanean publiko guzti parrez. Bera urduri jartzen zen, gora begira, eta gian kaka zapaldu. Edo etzen asmatu sartzen kaka baldean. Eta karo, komeria hasi zan, eta ustez hortik etorri daiteke ari bat nun egungo klaunak iturri hortatik agian edan duela hortik. Super politia historia, super maitagarria, bai da memelo bat, baino baita ere gizarte baten ispilua. Gora narratzen itsasontzia,
gora gure paiazoak, zeren gure paiazoak, gure eroak, gure baldar eta gure memelo maiteak. Paiazo bat heinaz, buru bako personaje bat, ez nazela oso normala dinoe. Amai Gorostiaga Pozorekin egin dugu bidaia itsasontzi berezietan barrena. Ez dago dirurik harrie ordaintzekorik horregaitik ez zaitut baitenik. Sufritzen badakit zuk ez ordea beraz, abate guargiz ezen nibanoa. Eta badakizu zenbait, badakantu bat asko gustatzen zaidana eroen nabea izena duena, la nave de los locos, eta antxe esaten du, akikabe cualquiera hemen edo nork du tokia. Nik uste oso maitakorra dela gure memeloekiko. Bai, perfecto. Kike Gonzálezen kantunekin murgilduko gara arratsaldeko 5:00. La tinta verde del amanecer se ha puesto a revisar fotografías. La ciudad se pregunta quién va a ser el voluntario de las utopías. Nuestra consigna hoy es resistir, colocados delante de los focos, expertos en vivir. La nave de los locos. Vulnerables de amor y de ilusiones. Después de tantas cosas aquí estamos, herederos de todas las canciones que faltan por cantar. Somos los amos de la mejor poesía callejera. Corazones sencillos o barrocos, aquí cabe cualquiera. La nave de los locos. Después de tantos ríos, en las esquinas de la despedida, las luces en los bares más tardíos, las noches en la boca más vivida. No te expliques, no digas lo que haces. Si son muchos o son pocos, con guerras o con
paces. La nave de los locos, la nave de los locos, la nave de los locos, la nave de los locos. Naiz irratia. Kaixo, ni Olat Salvador naiz eta hau aldizka aurkeztera nator. Gustatuko litzaidake zuekin konpartitzea gelditu hor kanta, Idoia Sormendik bertan parte hartu duena eta Anela Bakaren hitzetatik abiatu zena. Kariño handi hartu diodan kanta bat delako eta bueno, batzean mezu interesgarri batzuk gordetzen dituela esango nukelako. Jolastu nahi alduzu gordeka Bibeta zalakizu Desalonko Badago gai bat, bigarren kafeko langileen artean, eztabaida sortzen duena. Bakizu zein den gai hori? Eta ez da futbola, eta ez da religioa, eta ez da... Bai, badaki zein den... Bai, ez da. Bai, gai hori egunean behin da. Ez dakinarentzat, egunean behin trivial estiloko galdera erantzunen jokoa da. Izenak dioen bezala, lehiakide bakoitzak partida bakarra jokatzeko aukera du egunean. Jokalariek edo jokalariok 10 galdera erantzun behar ditugu, ahalik eta azkarren. Zenbat eta gehiago asmatu, zenbat eta azkarrago hobeto. Horrela, puntuak lortzen dituzu. Adibidez, nik lehentxeago behidatu dut, eta lehen postuan zegoenak 10 galdera erantzun ditu 30 segundotan. Nire gorputz gainean erdikatuka Lehiaketak denboraldiak izaten ditu, eta azkeneko amaitu zenean, abisatu ziguten Aste Santuen ostean itzuliko zela jolasa. Baina Aste Santuak pasa ziren, eta guk zai jarraitzen genuen. Pentsa, Twitterren eta jendeak hitz egin zuen, eta euskal txiolari batek honako esan zuen. Aste Santuen ostean itzuliko zirela esan zuten, baina ez zuten urtea zehaztu. Edo adibidez, inbidiatik egindako txioak ere ikusi genituen. Egunean behinekoek baina opor gehiago dituzu. Baina zorionez, itxaronaldia amaitu da, eta gaur hasi da 7. denboraldia. Amarraste iraungo du denboraldiak eta adierazi dutenez berritasun ugari izango ditu. Final bat ere egingo dutela aitortu dute pandemiaren egoerara egokituta noski. Sortu zenetik, lehiaketaren arrakasta handituz joan da. Azken denboraldian 60.000 lagun baino gehiagok jokatu zuten egunero. Egunean behin familia handituz dain einean, sortzaileek ere erronka berriak dituzte. Oraingo honetan, herritarren jakintza trebezia eta matematiketarako abilezia neurtuko dituzen galderak ez ezik,
euskal gaiekin lotutakoak ere prestatu dituzte. Eta abisatu digute herri mugakideak zein diren aztertzeko. Orain arte bezala, parte hartzen duten guztien artean astero sailkapen bat osatuko da. Egunean behin, Codesintax enpresak sortu zuen. 2000 urtean interneten lan egin nahi zuten 5 lagunen ekibenez sortu zen Codesintax. Gaur egun langile kopurua 3 aldiz handiago da eta era guztietako proiektuak garatzen dituzte. Eta guk horregatik Codesintaxeko Jon Lizarazu gonbidatu dugu. Jon edo guretzat Jon Liz, front-end garatzailea da Codesintaxen. Eta horretaz gain Twitchlaria da. Eta horretaz gain dantzaria da. Eta abeslaria. Eta Gauza asko. Gauza asko. Ongi etorri, Jon. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze gauza ona, Gurean izatea txintxonek merezi du. Zuk uste duzu Juri lortuko dugura gure Twitchlari kutxun guztiak bigarren kafetik pasatzea? Bueno, saia gaitezke. Badute denek zerbait kontatzeko, Noski. Broma gutxi. Baina bakizu zer den oberena? Nola gaur elkarrizketatu dan, ezin du txatean egon troleatzen. Ezin du troleatu hori. Baina lasai bere ordez bada nork troleatuko duen. Zemen hasi dira. Ibila, sexy, afeitatu eginda eta iargi dio noski, txukun eta dotore gure Jon Liz. Iapaindegitik ez da pasa. Nik orainik ez dut gaurko egunean behin egin, potu egiteko beldur naiz. Orain, eta esan emaitza. Eta dagoeneko Jon Lizek ere idatzi du gure txatean. Bueno, ongi etorri bigarren kafera, eta lasai, Jon, ze zure kafe makina hemen izango dugu ostiralean, eta zure saria jasoko duzu, Hemen troleoarekin, badirudi brometan ari ginela. Argazki aterako dugu kafe makina. Noski. Marekoan pedea zuen. Ondo da. Lehenengo galdera inberdizuna da, zuk egin dezu gaurko egunean behin? Bai. Eta zenbateko atea duzu? Nik lehenengo bezala 10 galdera erantzun ditut. 10 galdera erantzun dituzu? Azpi. Vale. Ez zaude gaizki ez, nerea pixkatu karrago joan da. Nik oraindik ezetin, baina bueno. Jarraituko dugu galderekin. Gutxi gora bera, bataz beste 6-7 asmatzen diela orokorrean. Orduan media hor dago, esan daigun. Inigo zenbat asmatu dituzu? Nik gaur gutxi 6 ustet. Bai. Gutxi 6 esatea. Bai, baino, gaur jendea babilen mailan 6ekin pixkate, zure sailkapenetan berazoaz, adiez, bigarren kafearenean badakit Amaia Resendek potxe egin duela gaur, eta horrek zertxo bait salbatuko dit, baino, Idoia bilak adibidez, 7 edo 8 edo 6 emateko egin duen. Beraz, 6koarekin ez da nahikoa izaten, Pentsa, Idoiak ia 80 puntu dozka. Hasi da denboraldi berria eta aipatu dugu hasieran berrikuntza batzuk egongo direla eta tarteka galdera berriak sartzen joango direla. Jon, ze galdera mota berriak daude? Horrela pistatxo bat emango zen iguke mesedez? Bueno, galdera berriak, pixkate gure egunerokotasuneko imaginazioan arabera goiatze batetik sortzen edo bestetik sortzen, ez? Eta, bueno, pandemia egoera hontan imaginazioak pixkat bidero gaitxu baitza, ze mugakidea zein da, nora jun leiken, nora ez eta bat eta beste, eta, bueno, horre gabitz prestatzen mugakideen inguruko galdera batzuk. Oiek super zaiak dira. Horringo etnikale. Oik eta matematikatan. Eta nola sortzen dituzue galderak? Nola da prozesua? Ze, milaka eta milaka daude? Bai, gehixenak automatikoki generautakoak edo sortutakoak die. Asko eta asko Wikipediako datuetatik eratorritxakoak, adibidez mugakideen abe Wikipediako datu basetik erauziko ginuke, eta gero ja gure moldaketa batzukin da, galderak sortzera atutiplen. Sortu zen egunean behin, 2019ko martxoaren 4ean. Lehenengo astean enpresako eta inguruko lagunek osatu zuten eta jokatu zuten, baino gaur goizean adibidez, ze datua entzun dugu, 15.000 lagunek gaur goizean dagoeneko jokatu dutela. Nolako izan da zuentzat hau? Hainbeste jokalari, espero zenuten, ez dakit arlo informatiko baten ikuspuntutik, ez dakit ez balin bazegoen aurre ikusita, hainbeste jendek parte hartuko zuela, horrek
agian arazoak sortu ditu edo agian ez, nola superazkarrak zeaten, ja dena pentsatuta zeon. Ez, bueno, nik uste dut prozesu hau izan dela pixkat astez-asteko sorpresa bat, ez? Edo denboraldikoa, jundalako geroz eta jende gehiago batzen gure gurdi ontara, eta bai, bazuk esan duzun bezala, hasiera baten etzan espero hainbeste jende jokatzea, hainbeste partida galdi berean jokatzen egotia, jendea egongo zalakaeko 12etan zain partida jokatzeko, eta, bueno, guri alde batetik arazoak sortu izan ditu batzutan, arazo teknikoak egon dienak, baina laguntza, bai, azken finean lagundu dozkulako asko ikasten, prozesu hontatik, teknologia berriak identifikatzen eta salseatzen mundu horretan, gure buruan teknologiak mejoratzeko be. Zuen artean ere pikatze zeate? Kodezintakzioen artean? Bai, etxean lehenengoak, okerrenak. Nik aitortu behar dizut Jon, eta guain esango diazu autontakiri badela, baina nik egunean behin egiten dut beti, gaueko 10 eta 12 bitarte, ze iruditzen zait galderak errazagok diala. Nere imaginazioa da, ezta? Bueno, beti egoten da babeslean edo olako norbaiten galderaren bat, astean zehar, orduan, zu baldin bazoiatze xorro zure ingurukuei galdezka, ze galdera toko jatzu, zerrez, posible da igual galderaren bat errepikatu izana, baina hor ikerketa lan bat indiozu beste batzuk zer erantzun daren jakinez. Baina ez, bestela zailtasuna berdina da. Egiten dut lankideekin, esaten dut, Inigo, inegunean behin eta lagunduko izut. Eta helburua ez da laguntza, helburua da galderak behidatzea. Nei batek gaur inditolak eta krake, legala da, Jon, esan daiteke galdera bat gaur neito gatu zaidana, edo obezetz? Bueno, galdera esan zinke, erantzuna esaten baldin mozu, urrengo jokatzen dabenak igual asmauko dau. Eta zure aurretik geratuko da. Hori nahi duzu? Bueno, gaur galdetu gauza bat, eta erantzunen artean zegon, lapurdiko aurrak baino amini bat areago. Ez dut pista gehiagorik eman. Ni zalantza galitu nahi zego, Juri, esan duzu gauean jolasten duzula 11etatik 12, hola. 10etatik 12, bai. Ez da izango 2 partida jarraian jolasteko 12 pasata. Ez. Zegero bestela pia bat itxaron behar, ez. Baina uste dut, Euskaldunon imaginarioan, hemendik gutxira, egongo dela, zerbaitek izorratu nau, gauerdiko 12ak pasat egunean biniko partida botagabe otea baino gehiago. Ez? Hori iniz pasazaizugo, Juri? Nei pasazait, igual norbaitekin aserretu, eta nola aserrena hon, bida, ez dizut kaso ingo, eta mobila bota, eta agur, eta ja bihar itzengo deusi eso, eta hurrengo goizen, hain aserreneon, enula egunean behin eta gehiago aserretu. Aurreko denboraldian hoixe beha pasatitza egiten, eta desengantzatu nintzen 2 egun, eta ja, sailkapenean, bigarren kafearen sailkapenean, edo xorro, egunero ora izea puntuatzen, naiz eta elmuga 10 minututxo bat galdu, baina egunero, baina, behin ja kontroletik kanpo geratuta oso zaila izaten da. Aizu Jon, nik hemen inoiz kontatu dut, akaso entzun duzu anekdota hau, baina behin Ama tabernako terrazan hementsi ondoan, unen batean kroketa jango ditu hor, bazen gaztetxo kuadrilla bat komentatzen, hola nahiko altuta, aizuta, zuk zen nahiagozu, ondota poliki edo azkarreta ezain ondo. Eta jo, nire buru bero honek, pentsatzezun, ari ziela, sexuari buruz izketan, edo koituari buruz izketan, eta hortxe antena jarrita, eta nun kontuatu naiz egunean behin buruz ari ziela. Jon, zer da hobea? Polikita ondo edo azkarreta ezain ondo? Ben, ez da besteik, azkarreta ondo inbida. Aipatu dugu sekulako arrakasta izan zuela aurreko denboraldiak, eta honek ere badirudi sekulako edukiko dula. Zuk uste duzu badaukala eragina adibidez orain Euskal Telebistan euskeraz lehiaketarik ez egoteak? Zeleen bazegoen, miluze, burubero horrelakoak bazeuden, guain ez dauzkagu. Izan daiteke albo ondorio bat? Bueno, ez dakit telebistako lehiaketa falta izan leiken, baina nik uste gehiago dela mobilean daukula, eta mobila daukula eskura itxatxita eguneko, esnagaren orduen eguneko 80.
Eta bai igual da seinale bat, mugikorrean normalean aplikazioetan ez daukagula euskarazko ezer, ez? Instalatuta eta badagola pixkat goze hori, ez? Euskarazko eduki eukitzeko edo mugikorrean eukitzeko euskarazko beste zerbait. Eta zekarpena, soziolinguistika ikuspegi batetik, euskararen erabileraren ikuspegitik egiten diona gure gizarteari. Horretaz jabere izango zarete, Jon? Bai, argi dago. Esan duzu hori, exito eukizebala, azken denboraldiak eta beste. Denboraldi erabiltzaile gehixen egon ziren denboraldi 3. izan zen, eta 1.000 pertsona izate aldu ginean. Azken 3 denboralditan 80.000 pertsona ingurutan gabitz, eta astero jokatzen da benak 60.000-tik gora dira. Orduan, eragina dauka, bai edo bai, eta gu galdetzen dugunak eragiten dau jendiak zer ikasten da ben, edo ez? Egunerokotasun hortan zertaz ohartzen dan edo zer ikasten da ben. Adibidez, noizbait izan duzu reklamazioren bat, esaten igual, erantzun hori ez da inzuzena, edo Wikipedian ez du ondo jartzen, edo... Reklamazioak egunero dare. Broma dituti, baina reklamazioak egunero dare, eta batzutan jaso izan dugu, erantzun hau gaizki dago, eta hortikan 5 minutura, ez barkatu, nik erantzun dut gaizki. Eta olako hori bai. Eski oso... Normala da, azkenean hainbeste jenderen artean eta hainbeste galderarekin, Eski oso gauza serioa da egunean behin, Pentsa, jasoituzu sari batzuk, Argia saria, Ricardo Arregi saria, horrek eragin du zuen egunerokotasunean? Ez dakit, gu egunerokotasunean lan eitzen du eta poliki-poliki aurrera goiatz. Ikusten goiatz zela evoluzionatzen da ben, zenbat jendea itan jolasten, zenbat ikusten da ben, zenbat gehitzen dien jokura, gezurra da irudi ben, ondio jendea badago instalau ez da bena eta instalatzen da bena. 60.000 horrek ez dira beti berdinak, jende bat juten da, beste bat gehitzen da. Adintarteak eta aztertzen dituzue baita? Datu hori badakizue, zeinek jolasten du gehiago edo? Bai, datu egongo da, nik inburuz ez dakit eta ezin dut esan, baina bai, datuak egongo dira. Eta aipatu duen bezala, kodesintaxek sortu zuen egunean behin, baina eraguzietako proiektuak garatzen dituzue. Eta adibide batzu jartzearen adibidez Jarrion, euskarazko edukiekin egin den lehenbiziko Chromecast aplikazioa, Mendiak, Euskal Herriko mendizaleentzat aplikazioa, hor dago Euskal Herriko mendien zerrenda, edo udaletxe askotako webguneak ere egiten dituzue. Edo egiten zenituen zezakit egunean behinek orain aldatu duen zuen eguneroko dinamika eta denbora gehiago eskaini behar dio zuen hain handia den aplikazio bati, edo nola ari zeaten kudeatzen, hori guztia? Ez, ondo esan duzun bezala, gu beste gauza asko itzen du egunean behinez aparte, gu batez web eta aplikazio garatzaileaga, egunean behin gure proiektu propio bezala jaio zan, Mendiak jaio izan zan bezala, beste aplikazio bat oinak exito desente ukitzen nahi dana mugikortasun honekin eta jendean mendira doian kontu honekin. Eta egunean behin dedikatzen jauna, beste egunerokotasunan parte da, ez da zati bat gehiago edo gutxiago. Eta memeetan agertu da hori, egunean behinekoek oporraldi luzea, ez egunean behinekoak kodesintax da, eta kodesintaxek lan hain dau beste guztiak bezala, baina egunean behinek atxeden aldi bat hartu da. Aizu, gure entzulen artean norbaitek Jon Lizentzat galderarik balimadoka, ez da dila orain lotxatu, hemen denak aparra azita eta gero kaka. Egin beharreko galderak egin, bai gure bideo emisio, streaming txatean, edota bestela, telefonoz edo WhatsAppez, SMSez, edota Telegramez, 688-722-544 telefonoan. Jon Liz, esan du goiurik front-end garatzailea zarela. Baina, akaso ni pleistozen ego izango nez, baina ez dagoet oso garbi zer den front-end garatzailea. Hori azaltzerik baduzu? Gutxi gora bera laburre esan da, esan lehike webgunean sartzen zanean, klik egiten duzun edo idazten duzun oro. Pixkat, horri forma ematen.
Hau da, gehixen bat erabiltzaileak ikusten daben atala. Azken azaleko ze hori, ez? Barrutia. Bai, hori da. Funtzionalitate hori. Eta garatzaia zarenez, zuk ere sortu duzu zure Twitcheko jolasa, edo joko, edo lehiaketa, takatekla. Bai, bueno, honeia egunean behinetik ez dauka ezer, baina bai. Hau ja da, nere frikikeria personala edo, ez? Bueno, bai. Bai, salseatzen ibili nintzen pixkate Twitcheko txatak, zela funtzionatzen da ben, zela konektau lehiken, nola ez, eta ibilak dinon arren berai ideia lapurtu notzala, ikusi dutela ja sartu dela txatean reklamatzera hori bai. Idatzi du orain txende, ideia. Hori da, ez, horre jolas bat okurri du jaten, eta, bueno, garatzen jarri nintzen zuzenian egun baten, eta bueno, pixkat txukun irten zen, eta, oin exito desente eukidau Twitchlarien artean, hau da, Twitcheko esfera honetan eukileiken exitoa kontutan eukitza. Eta berez, bai, esan? Twitchen jolasteko, baino zerbait instalatu behar dugu jolasteko edolako zerbait ez? Ez. Berez jolasteko inbierreko bakarra da nire zuzeneko baten takatekla nik jartzen dut martxan, eta nire zuzeneko baten sartu eta jolastia. Perfecto. Nahi baduzue gaur arratsaldean, gero 6:30 aldera jartzeko asmoa daukat, takateklakin, eta bueno, erabaki dut takateklan, erabakiko dela nire kanalean bip zeinek lortzen da. Ezin dugu. Justu gor grabazio txobadokagu saioa bukatuta. Jon Liz, baina beti biltzen gara hemen pentsatzen, Jon Lizek noiz egiten duen guretzate egokian ordutegi baten da, bida, gaur bazan eguna. Indezakegu, egunean behinekin bezala, igual norbaitekin nahi zehala zerbaitetan, eta zatezu, etxoin, ia amabik dia. Egunean behin bardet. Egunean behin bardet, eta gero jarratuko dugu, gaur, seiterdik, takatekla eta gero jarraitze dugu. Bai, konfirmazak eguna da, gure lankide pondidoia oso nadala takateklan, ez Jon Liz? Bai, pasau zan, aurreko hastian banatu noan nire kanaleko lehenengo bipa eta berak irabazi zen. Zelan jakin nahi guzu, igual berak ondo esplikako truko txikixek eta... Ez da bilemendik, gero urbiltzen zegoen, baina bai, dudarik gabe, heldu barko diogu takateklari egunen batean, goiuri. Zuk abixatu, Jon Liz, gure ordutegirako egokia dan horrelako beste mate egiten baduzu, saiatuko gara. Bueno, okerna da gero pikatuko gela, goiuri eta diok. Bueno, egunean binekin bezala. Biboli. Egunean binekin bakiz pasatzen da, Jon Liz, batzutan esaten diko juri, egin bardet, lagundu pixkat, eta gero beak nahi ez di laguntzen. Pixkat orde soreka sortzen da. Horrela da, goiuri, ez gara horpegi hoi. Genezake talde bat, bigarren kafea entzuleak, eta egunean bineko talde bat, eta hor sartu entzuleak, eta... Eta denboraldi bukaeran kafe makina bat oparitu. Edo beste zerbait. Bida. Aizu, ez da idea txarra, Ez da bateri idea txarra. Bueno, Jon Liz arazo agurtu egin beharko dugu, eta gukera aurrera egin beharko dugu, zer gani badaukagu zer kontatu eta gainera Kid Jarreten bizitzan murgildu behar dugu. Aspaldi esan genuen Kid Jarreti helduko diogu hainbat euskal piano joleren eskutik. Hori ere laister izango dugu gurean, beraz, ez zaizezte urrunera joan eta zuri Jon Liz, mila esker gurera etortzeagatik, virtualki izan balin bada ere, eta hori, ostiralean kafe makina mentsi izango duzu, nahi balin baduzu, badakit. Bai. Dudogarik. Perfecto. Izan ondo. Eskerrik asko. Adio. Keep calm and bigarren kafea. Gelditu makinak. Definizioz, ohiko tamainara, neurrira, indarrera edo garrantziara iristen ez dena da txikia. Baina zer egiten du zerbait txiki? Gorputz berean handi eta txiki adjektiboak gurutzatu daitezkela ulertu genuen mikroezegunekin.
eta eskala handituz nanomaterialez ariko gara Miren Cajarabile ikerlariarekin. Begi hutsez ikusi ezin diren beste elementu batzuk ere digeritu beharko ditugu. Antibiotikoak kasu. Zer eragin dituzten antibiotikoek inguru giroan? Egokiena Manu Soto ikerlariak azaltzea. Lentziako itsas estaziotik datoz, bai Miren eta baita Manu ere. Jakina da, txorrota ireki eta ure irtetea ez dela miraria, sistema baten emaitza baizik. Zer dakigu ordea prozesuaz? Zein bide egiten du urak iturrietara heldu bitarte eta ustubidetik ihes egin ondoren? Uraren ziklo osatua azalduko digu Iban Zubeldia Añarbeko urakeko kideak. Nola ez diegu proposamenei leku egingo, Etxeun Arregiren musika ekarpenaren txanda dugu gaur. Behin aurkezpenak eginda, zergatik egon zain? Abia dezagun gelditu makinaken 15. saioa. Jada entzun bai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta mentxe garazuekin, arratsaldeko 5:25 minutu, baina Kid Jarretten bideo hori jorratu aurretik, eta Pensilvaniako piano jolearen bizitzan, eta gure pianista hundienetako batzuengan izan duen eragin aztertu aurretik, nik lehiaketatxo bat prestatu dut zuentzako. Bai, kaso asmatuko duzue, bada musikari bat, gaur, efemeritan, aipatu ez duguna. Eta bai, niri asko gustatzen zaidana. Bertsolariak musikariak dira, ze Xabier Amurizak gaur 80 urte betetzen ditu, eta ez dugu aipatu. Iba, Amuriza jauna. Amuriza jauna. Lehengoan aipatu genuen, apaizkartzelaren ingunan aritu ginenean, baina. Baina ez zen hau, ez? Venga, pista bat emango dizuet. Akaso honekin bakarrik maik asmatuko du. Alejandrian jaio zen. Alejandrian jaio zela, bale, uste dudak izindala, jarraituko pista ematen edo duzu, Vale, bere ibilbide nagusia Frantzian egin zuen. Kantautorea, hizkuntza askotan abestu zuen. Tartean euskeraz ere. Bakit. Zein da? Mustaki. Bai, George Mustaki, eta bere ibilbidean, frantsesez, batez ere, askotan grezieraz eta ingelesez ere bai, baina tarteka bestein bat hizkuntzetan, alemana, arabiarra, espainola, italianoa, portugesa, jidiza, hebreoa, eta baite euskeraz ere, Imanol Lartzabalen eskutik egin zuen, oraintxe entzungo dugun kantu hau, aski ezaguna guretzat ere. Gabi de la Mazaren karaokearen lapurtu dugu, ezpentsa, hau egiteko. Zergatik ikasi anztekoz gero, ikasiak oro, zergatik ikusi. Hainbertze lurralde, hainbat jende, zergatik ikasi anztekoz gero, ikasiak oro. Ezer ezin eutxi, zergatik laztandu, zergatik iguindu, diare doetzi. Ninon naiz izango, aiez naiz ordongo, ezer ezin eutxi, zergatik laztandu, zergatik iguindu.
Nigar gitazko sointa bihotz minez Irazeki minez zergatik zertako Norkeranen neni hemen orhani Nigar gitazko sointa bihotz minez, irazeki minez. Zergatik ikasi, ahantztekotz gero, ikasiak oro, zergatik ikusi. Hain bertze lurralde, hainbat jende, zergatik ikasi, ahantztekotz gero, ikasiak oro. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hilabeteak dira Keith Jarrett piano jole handiaren inguruko berri txarrak kontatu genituela. Bi buruko isuri jasan zituen musikagile estatubatuarrak eta bere ezker eskuarekin pianoan nekez joko zuela jakinarazi zuen. Zalantzak sortu ziren orduan, ea etorkizunean aukerarik izango ote zen, bere zuzeneko kontzertu ikaragarriak berriro entzuteko. Hilabeteak pasa eta ez da Jarretten berririk, badirudi nekez ikusiko dugula berriro holtza gainetan. Baina eman duena, utzitako ondarea eta musikarengan sorturiko eragina oso dira garrantzitsuak. Larun batean beteko ditu 76 urte. Aitzakia baliatuta bere bidea gertutik segi eta Pensilvaniako piano jolearen eragina euren ibilbidetan sentitu duten 4 euskal piano jole ekarri ditugu gurera. Jose Rasenperena, Juancho Severio, Koldo Uriarte eta Inigo Ruiz de Gordejuela. Jose Rasenperena donostiarrak berak abiatuko du, Jarrett eurentzat nor izan den ulertzeko testigantza sorta. Hemezortzi urte nitula hasi nintzen jasa entzuten eta ikasten. Ordura arte, rocka entzuten nun, gero bluesa, eta handik jasera basa nintzen Tom Waitsen bitartez eta Stingen lehenengo diskoaren bitartez bai. The Call Concert izan zen hain zuzen erosi nun lehenengo jazz diskotako bat, eta flash moduko bat izan zen. Geroztik bere ibilbidea jarraitu nun, eta erreferentzia handiena bihurtu zen hainbat urtetan. Bere hizkera unibertsala da. Hor daude bopa,
fria, rocka, bluesa, gospela, musika klasikoa, musika garaikidea. Hizkuntza asko biltzen ditu bere diskurtsoan. Oso diskurtso aberasgarria, mugagabea. Improvisatzaile benetako bat da, eta interprete gisa ere zer esanik ez. Nire ustez, bere estandard trioa historiaren triorik onena da. Eta piano hutsez egindako diskoak ere onenak. Juancho Zeberio Tolosarrak ere sentitu du Jarret gertu bere musikari ibilbidea gauzatzerakoan, eta deigarria da Alemanian eskinitako The Con Concert Arc denengan sortzen duen miresmena. Ia esan orain arte ez nintzen hortaz pentsatzen jardun, baina esango nuke Keith Jarrett izan dela nire musika eta piano jole bezala egindako, eta musika zale bezala egindako ibilbidean eragin handiena izan duen piano jolea dudari gabe ez. Naiz eta bere aurrekoa izan Bill Evans, niri ondoren etorri zitzaidan, eta esango nuke marra zuzena izan dela Jarrett, Bill Evans, eta gero Meldau, Brad Meldau. Ni hasi nintzen artean umean nintzala eskutara iritsi zitzaidan The Call Concert, Koloniako kontzertu, piano soloko kontzertu famatura, eta hura izan zen netzako zerutik etorritako aurkikuntza bat, ez? Ez nun kentzen disko hori, eta saiatu nintzen goitik bera ateratzen eta jotzen, eta bueno, gero etorri zian ja horren ondoren, bere trioko disko guztiek, nik Jarretek ateratzen zuen disko bakoitza erosten nun eta entzuten nun, eta bueno, orain hor dauzkat eta berreskuratuko ditut bai. Jarret berak azaldu zuen zergatik izan zen kontzertura hain berezia. Dena kontra zutela, ezeroso arituta ere, aske sentitu zen Jarret. Kontzerten ez genuen piano egokia, piano okerra lokatu genuen eta ura konpontzen saiatu arren ez genuen lortu. Kamioia ez zuten ordurako edo etzen nahiko handia pianoa ekartzeko, Bosendorfer bat nuen eta benetan enuen gustoko. Eta bi egunetan ez nuen lorik egin. Janari italiar txarra januen jatetxean. I had bad Italian food in a restaurant and we went to probably Indieniari esatearra izan ginen joan zitezkela, dena gaizki zijoan, salbuespen batekin, txarrera guztiak salduta zaudela. Azken minutuan pentsatu nuen, ondo da, graba ezazue. It's okay, they're here already, they're set up, and we'll just have a recording for ourselves. You always want to make it beti naizen nuke gauzak alik eta ondoen izatea, baina zure esku ez dauden arazoak dituzunean, bata bestearen atzetik, egiten ari zarena ahazten hartzen zara. Eta hori da sekretuetako bat. And that's one of the secrets. Inigo Ruiz de Gordejuela Mendaroarrak ere jasean lehen pausoak eman zituenetik izan du Jarret erreferente. Haren improvisazioan musika sortzeko gaitasun mugagabeak sunditu zuen laizter. Bueno, Jarretik eukidu neregan influentzia handia jasean hasi nintzanetik, hasieratik. Bere soloak transkribitzen dituen, eta beti egin zait oso harrigarria, nola berak sortzen duen materiala improvisazioetan, beti da material berria, bai? Gutxitan entzuten ditugu errepikapenak edo patroi prefabrikatuak edo lick deritzon horiek oso gutxitan entzuten ditugu. Beti aurkitzen duen modua solo bakoitzean
material berria, diskurso berria sortzeko, bai? Eta niretzat, hor datza Jarreten genio figura hori, ezta? Gero azpimarratuko nuke ere, berak daukan abiadura, bai? Eta ez abiadura teknikoa bakarrik, baizik eta abiadura ideiak kontzibitzeko momentuan, ez? Tempo ezinezko batean, solo ikaragarri bat egin dezake, izugarrizko abiaduran material berriarekin, konexio perfektuekin, eta azkenean, hor nabaritzen da bere handitasuna. Eta Jarretek sormen mugagabe hori azaldu du inoiz. It's maybe like food. Janaria bezalakoxea da. 3 urte nituenetik izan ditudan jakiak dira. Horregatik ez dut nahi menu bat inoiz berdina izatea. Jendeari elikagai berriak eskaini nahi dizkiot, bereziki oso elikagai gutxi ekoizten diren mundu honetan. Koldo Uriarteren lekukotzarekin izango dugu Jarret ulertzeko laugarren oinarria. Artista miretsi eta goraipatua, eta entzuniko entzunda, Euskal Jazzean ere bere biziko eragina izan duena da Jarret. Nire ibilbidean oso referentzia garrantzitsua izan da. Ni ja 17 urtekin edo hasi nintzen improvisatzen eta jazza entzuten, pizkat jotzen, eta orduan heldu zen nire eskutara Keith Jarreten estandar jotzen duen diska bat baino gehiago daude, lehenetariko bat, eta horatzen dut niretzat zela, bera, improvisatzen entzun nuenean izan zela oso erakargarria. Horatzen dut niretzat bere improvisatzeko era zela oso nola esango nuke oso espresiboa, eta gainera naizta tradizioa respetatu eta tradizioaren lenguaia respetatu, musika klasikotik ere oso influentzia handioa zeukan, Johann Sebastian Bachen musikaren influentzia gehien bat, eta Bill Evansen influentziare, eta guzti horrek eta bere pertsonalitatea izan zen niretzat oso erakargarria, eta ezakite ustut bere musikarekin pilo bat konektatu nuela entzun lehen alditik. Gero beste diska batzut ezagutu nituen, My Song adibidez, hori izan zen Garbarekin, niretzat oso garrantzitsua. Eta ordutik ere konzerten diska edu zen eskutara, eta hori entzun nituen milaka aldiz. Gainera kontatzen zidaten hori dena disko osoa, piano soloan eta improvisatuta zegoela, eta ezin nuen sinestu. Pentsatzen hori ez zela egia, nola improvisatu musika guzti hori, musika perfektua, eta hain espresiboa, eta pentsatzen nuen ez zela egia, gero ulertut egia zela, eta askotan egin dituela kontzertuak eta diskak guztiz improvisatutak. Eta hori izan zen pizka bat, nire kasuan, Keith Jarreten lehenengo gerturak eta Gaurkoz hemen utziko dugu Keith Jarreten bidea aztertzeko saiakera hau. Josarra Senperenak, Koldo Uriartek, Juantxo Zeberiok eta Inigo Ruiz de Gordejuelak kontatu digute nor izan den Jarret eurentzat, baina datorren astelenean eurekin jarraituko dugu musikarien beldurretaz, ezkerresku erabili ezin duen Jarretetaz. Azken finean, gure pianista handiengan halako indarra izan duen musikaria gehiago ulertzen saiatuko gara.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 5:48 minutu eta gu dagoeneko azken txampan ondo asko murgilduta datorren astelenean helduko diogu jarreti berriro, oraindik ere asko kontatu digute, batez ere ezker eskua ezin erabilita jabeteak daramatzan pianista handi honen inguruan, musikari ere sortzen zaizkion beldurraren inguruan, eskua ezin erabili edo zein lesiok instrumentua erabiltzerakoan sorditzaken arazoen inguruan, eta baita jarret figura amaitezina da, aipatu dute ez, mugagabea dela bere sormena, eta horrexegatik ere, euren pieza kutxunak, disko gustokoenak ere, aipatuko dizkigute Ruiz de Gordejuelak, Zeberiok, Senperenak, eta baita Koldo Uriartek ere, beraz, eukiko dugu aukera horretarako, eukiko dugu aukera ondo asko murgiltzen jarraitzeko Kid Jarreten ibilbide, baina gaur, musikari askoren jaiotegunare bazen, eta tartean onena. This is a man's world. This is a man's world. But it would be nothing without a woman or a girl. You see, man made the cars. 1923an jarroze jaio zen James Brown, Barnwellen ego Karolinan, estatu batutan, sarreran ere aipatu dugu, zenolako garrantzi izan zuen, hainbat estilo ezberdinetan, soularen aitabitxia dela esan dugu maiz, baina souletik haratago ere, funkian, bluesean eta beste hainbat estilotan bikain murgildu zen musikaria, bidaia amaitezina joan den mendeko musika beltzean barrena. Eta aipa daitezke hor hainbat eta hainbat disko, Night Train, Life at the Apollo, baina badira kantu batzuk, Sex Machine bera, edo eta The Receipt bezalako diskoak, baina badira kantu batzuk benetan gure imaginarian oso gordeta ditugunak, eta It's a Man's World, hau, oso hoietako bat da. Indezakegu dute zentsura. Bai, noski. Irakurtzen ari nintzen pixka bat komentatzeko. Nik uste dut kendu inbarko gonukela bestia. Bai. Bai. Ez dakitzen bat salaketa genero indarkeria egatik. Benetan? Beste salaketa bat bortxaketa saiakera batengatik. Mary Simmons deituriko emakume batek salaketa jarri zion 3 egunez baituta ukizuelako. Osondo, kendu egingo dugu. Ez dugu nahi horrelakorik, inundik ino ere. Eta barkai guztuen entzuleok, urrengoan ikerketa lanak lehenago egingo ditugu. Baina dagoeneko gu saioaren azken txampan gaude, eta ez du burumakur eta umore eskexarekin amaituko, gaurko astelenari buelta ederra eman diogu, mai? Bai, oso ederra benetan, gainera, nire buruan nasketa okat guaindik, ostiraletan nator, eta ostiralena hau oso arraro da niretzat. Bueno, hemendik, muixu... Itxasontzia hor da, ozai, mai? Seguro, nahiroen itxasontzia, ez da. Nei fiuz daukator neuronak tan voltaltzen, Ez da bota baino bat daukatortik. Okazu? Botatzeko denbora okazu nahi bazu, Beida, botako eta azkar, beida, Ainhoa Arteta eta Ana Torrojak disko bat elkarrekin grabatu behar dute. Bai? Bai, oidan Nei fiuza. Ara? Dakizuen bezala, Isabel Ayusok eman zion Madrileko domina Ainhoa Artetari, eta baita ere Nacho Cano. Nacho Cano bere banda eman zion Ayusori, eta Ainhoa Artetak esan du, zu baldin baukazu bere banda, nik izango dut bere abeslari. Eta Ana Torroja eta Ainhoa Arteta diska bat grabatu behar dute elkarrekin. Egia, ala gezurra, begien artean. Zurra. Eta guk Laizzer bihar arte agortu behar zaituztegu, baina bihar badugu saiotzarra Nora Pellaniz Nieto dator bueltan, eta galderak Dona Pellaniz Nieto dator bueltan, eta galderak ditugu zuentzat prest gainera. Bai, jarri ditugu Instagramen, baina entzuleok, mesedez entzun. Eta zehagian ez daukazu Instagram, eta guain daukazu aukera gure txatean edo WhatsApp bidez erantzuteko. Galderak dira. Zure familian
edo eta etxean atxotitzak erabiltzen dituzue? Bai edo ez? Oraintxe egin dut nire erantzuna, gure Instagramean, eta 100% bai. Ara? Noski. Beste galdera bat. Hau, honek agian ez du hainbesteko adostasuna bilduko. Atxotitzak gure historian garrantzitsuak izan direla uste duzu? Eta, hirugarrena ez dela galdera, baizik eta eskakizuna. Idatzi mesedez, bidali, zuk erabiltzen duzun esaera zahar edo atxotitz bat. Guk bilduko ditugu eta bihar Donapeien Iznitorekin pixka bat gure identitateari buruz hitz egingo dugu atxotitzatik abiatuta. Ze ez gara konturatzen, baino esaera zaharrek baita emozioi buruz hitz egiten dute. Eta historian zehar aldatzen joan garen heinean, atxotitzak aldatu egin dira, eta hori landuko dugu bihar Donarekin. Gauza ederra eta erantzun ederrak nik dagoeneko nire etxean gehien erabiltzen atxotitza jarri dut Instagramen goiuri. Abidaze ondo. Besteek baita mesedez egin berdina hor daukazu gure historietan kutsatxoa eta kutsatxoan idatzi, eta gu irakurriko ditugu. Aizu eta nahi balin baduzue anonimoa izatea, idatzi aizu, anonimo, eta zuen erantzuna, eta irakurriko dugu. Hori da. Ezagutzen duzu goiuri? Te asomaste a la Berde Prato ventana. Laizter dugu gurean. Etzi? Etzi. Neskaren kandaukeratu dugu, gaurko saioa amaitzeko bigarren kafearen 203. 6 minutu arratsaleko 6ak izateko eta guk Berde Pratorekin agurtu egin behar dugu, zago Juri? Baina bihar beste gauza oso interesgarri bat daukau. Bai, egia da. Txakolinari buruz, hitz egingo dugu, eta gian txakolina dastatuko dugu. Baina txakolinari buruz ez edo nola, Mami asko duen proiektu baten inguruan ariko gara, eta Maitena Salinas bueltan izango dugu, Amaia Resendegiluz, zu errekuperatu gabe bazaude, egon lasai, baino gu hemen izango gara zure zai beso zabalik, eta presez bazaude, besarkadak egan bialiko dizkiguzu, bialiko dizkizugu Galeanoke egiten zuen bezala. Mai Gorostiaga Pozo, mil esker, gaur gurera SOS hontan etortzeagatik, SOS hontan etortzeagatik. Bueno, placer utxa gainera nire buruan, bihar larun bata, etzegandea. Bueno, mai buklean sartu zaigu. Falta zaiguna. Eta bidai ederra berarekin eroen itxasontzi horretan egin duguna. Mai, jarraitu bainero, itxasontzi hor dago atrakatuta, akaso oraindik aukera daukazu bertan... Nik horrela iten nuen txikien, nola iten da itxasontzi eta horrela? Mai, aste honetan motzi egingo zaigu, ze ostiralean berriz ere ikusiko dugu elkar. Gero arte. Eta zuri goiuri, bihar arte. Saiotzarra. Txakoli giroan, Donapeien Iznitorekin bisita, aspaldiko partez, Maitenera aspaldiko partez, besarka dasko izango ditugu bihar. Hala ze ondo. Bihar besarka den naziarteko eguna guretzat. Eta zuri entzule, mil esker hor izateagatik, Berde Pratoren neskaren kantarekin utziko zaitugu, baina gogoratu asteazkenean gurean izango dugu elkarrizketa akustikoan asko du kontatzeko Jan Arzuagak, eta bere letretan ere mami asko, Goiuri Ezeizak sarraskia presta arezandik, enoke galduko. Izan ondo, bihar arte. Ez aztu egunean behin! Soy una muerte la que hay en tu rostro. Soy una muerte la que hay en tu rostro.
Keep Calm and Bigarren Kafea.